ditzagun krazak. Gau beltza, zatoz ondo pasatzera. Gau beltza, beldur denak uxatzera. Gau beltza, zatoz ondo pasatzera. Gau beltza, beldur denak uxatzera. Bo! Kontseiluak Bilbon egingo duen manifestazioari atxikimendua erakusteko keinu ugari izan dira asteotan. Autobusak antolatzeko mugimendua ere badago hainbat herritan eta euskaltzaleen artean nabarmena da manifestazio jendetsu bat egiteko gogoa mugarria jartzeko. Bestalde, Jaurlaritzaren iturrien berri agentziei adierazi dietenez, manifestazioan ez da egongo Eusko Jaurlaritzaren ordezkaririk. Normalean ez direla joaten eta kasu honetan ere ez direla joango argudiatu dute eta alderdiei dagokionez EAJak, EH Bildu eta Sumarrek haien ordezkariak bidaliko dituzte. Gabon guztioi, azaroaren 2 dugu gaur. Gaurkoan euskara gaiekin hasiko gara. Euskararen aurrera bideen kontra izan diren epaiak salatzeko Euskalgintzaren Kontseiluak maiatzaren 10ean deituko zuen azaroaren 4ko manifestaziora. Herritarren eskubideak erdigunean jartzeko deia egin du Kontseiluak eta herritarrek ere elkarretaratzeak egin dituzte egoera salatzeko. Esan ari gara, larria dela egoera, euskararen aldeko hizkuntza politikak egiteko tresneriarik gabe geratzen ari garela, eraiste bat gertatzen ari dela, eta diodan bezala, unezune eta egunez egun nolabait, larritasun hau eta eraiste hau are eta handiagoa gertatzen ari da. Datorren larun batean izango da manifestazioa, leloa hemen ikusten duzuena, oldarraldiaren aurrean euskararekin bat, euskaraz bat hori izango dugu. Sokadantza batekin bukatuko dela ekitaldia, edo hainbat sokadantzarekin, han inguruan hainbat sokadantza sortzea da asmoa. Hain zuzen ere, sokadantzaren bidez irudikatu nahi dugulako, hala irudikatu delako, gure kulturan eta gure tradizioan elkarlana eta sen komunitarioa, eta tutorialak ere badaude sareetan, orduan gomidatzen dugu jendea, begiratzeko tutorial horiek eta sardadila sokadantza horietan. Uste dugu tresna polita dela hori ere, adierazi nahi dugun guztia adierazteko.
Gasteizera begira, Gasteizko udalak euskararen erabileraren aurka kaleratu diren azken epaien aurkako adierazpen bat onartu zuen pasaden asteartean urriaren 31an. EH Bilduren ekimenez onetsi dute testua EAJ eta Elkarrekin taldeen babesarekin. PSek eta PPek aldiz adierazpenaren aurka bozkatu dute. Gasteizko udaletxean, Euskal Herria Bildu, EAJ eta Elkarrekin Podemos taldeek euskara eta toki erakundeen aldeko adierazpena onartu dute, PSE eta PPren kontrako bozkekin. EH Bilduk aurkeztutako adierazpenak azken asteotan egondako epai judizialek hizkuntzarloko udal eskumenen garapena mugatzen duela baieztatzen du. Era berean, euskara erabilera normal eta orokorreko zerbitzu eta lan hizkuntza dela aintzat jotzen duten dekretuaren artikuluak baliogabetzea erabaki larritzat jotzen dute. Udalek hizkuntza ofizialak ahoz eta idatziz erabiltzeko irizpideak ezin ezartzea, toki erakundeen funtzionamendua oztopatzen duela adierazten du ere. Horrekin batera, udal eskumenen defentsa eskatzen dute adierazpena sinatu duten taldeek. Euskararen biziberritze prozesuan aurrera pausoak ematen jarraitzeko deia luzatuz. Adierazpena EH Bildu, EAJ eta Elkarrekin Podemos taldeen aldeko bozkekin egin du aurrea. Alkatetza duen PSek beraldetik adierazpenaren aurka bozkatu du PPrekin batera. EH Bilduko ordezkariek PSren jarrera ulertezintzat hartu dute eta larunbaterako Euskalgintzaren kontseiluak deitutako mobilizaziora atxiki dira. Hezkuntza legeari dagokionez, Euskal Eskola Publikoak inoiz jaso duen eraso handiena gaitzetsi zuen pasaden igandean Donostian eginiko mobilizazioan. Eusko Legebiltzarreko alderdiei legea bertan bera usteko eskatu diete. Hezkuntza zerbitzu publikoa izenekoak egungo sistema, egungo egoera mantendu eta larriagotu egingo du. Behin betiko berenkatuko duelako ikastetxe publiko eta pribatuak batera egoera zerbitzu publiko horren barruan. Segregazioa betikotzen da, esaten dena esaten dela ere. Eskola publikoa indartzeko beharra oztopatzen da eta pertsona libre eta berdinez osatutako gizartearentzat benetan integratzailea izango den hezkuntza sistema eraikitzea eragozten da. Horregatik diogu ez lege proiektu honi. Horregatik beharrezkoa da negoziazio sozial eta politiko berri bat hastea. Guztiona delako, guztiontzat delako, gurea delako, gu Euskal Eskola Publikoaren alde. Eskola Publikoa Zarro plataformaz gabiltzala, Arantxa Fernandez kidea elkarrezketatu genuen pasadeen astean. Adi. Bueno, lelo argia, ez da? Hezkuntza lege honi ez. Konta egozu. Bai, guk uste dugu lege prozesu honek goia joduela, nolabait, agortua dagola. Zergatik pentsatzen dugu hori, sumatzen dugu nolabaiteko hauteskunde giroan, sumatzen ari gara, eta pentsatzen dugu azken egunetako zalaparta eta eztabaidaketa partiduen interesetik baino ezin direla ulertu. Hori alde batetik, beraz, pentsatzen dugu ja ez dela unegokia honetaz hitz egiteko, hezkuntza legeaz hitz egiteko. Eta gero bestaldetik eta batez ere, lege horren inguruan ez dagoelako hasieran adierazi nahi zen erabateko adostasuna. Esan ziguten begira, hemen dago legebiltzarreko 90% eta barbo. Hemen erabateko adostasunik ez da inoiz egon. Eragileekin harremanak edo kontaktuak dira, legebiltzarreko hezkuntza batzordera joan gara behin baino gehiagotan, lau aldiz edo pasatu garandik, baina egia esan sare publikoko eragileei edo sare publikoaren aldeko eragileei etzen guk kasurik egin. Egon gara, handik pasatu gara, baina listo. Beraz, eragileekin adostasunik ez, eta inkluso sinatu zutenen artean, alderdien artean, hasieran zeudenak ez daude une honetan, ez daude guztiak eta daudenen artean ere, desadostasuna handiak daude, ez bakarrik kalera begira, barruan ere, hau ez da ingo retorik. Orduan, pentsatzen dugu momentua dela gelditzeko. Zeren eta uste dugu lege honetatik hobekuntzarik ez dela etorriko hezkuntza sistemara. Hori konbentzituta gaude. Zergatik,
irakurketa ezberdinak egiten ari dira alde sinatzaileek eta irakurketa ezberdinak egin aldira. Eta egia da zehaztasun falta dagoela hainbat arlotan, baina hala ere lege honek badu mamia eta badu zutabe bat eta badago hor hasieratik mantentzen dela. Eta zein da zutabe hori? Hor dago Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoaren definizioa. Hor esaten da, zerbitzu honetan diruz mantendutako ikastetxe guztiak daude sartuta, maila berean, eta berdin dio titularitatea, berdin dio publikoa ala pribatuak diren, ezta? Karo, zer esan nahi du horrek? Une honetan, non jaiotzetaz jaisten ari den, non eskola segregazioari aurre egin nahi zaion, eta non euskalduntzeari bultzada bat eman nahi zaion, edo lege honek esaten du, gobernuak berdin tratatuko ditu sare pribatua eta sare publikoa. Jakinda ere, sare pribatuak ez dituela onartzen egoera zaurgarrian dauden ikasle gehienak. Eta jakinda ere, euskalduntzeko gutxien balio duten A eta B ereduak gehienak dira. 182 haurrezkuntzan eta 162 DBH arteko etapa kontuan hartuta, A eta B eredu horiek sare pribatuan daudela. Hori jakinda ere esaten dute, ez, baina berdin da ikastetxean norena edo zeren eta baldintza batzu jarriko ditugu eta baldintza horiek betez gero jarraituko dute dirua jasotzen. Baldintza horiek, ez horiek, baldintza jarrita daude eskola itunak sortu zirenetik, kontziertoak sortu zirenetik, eta hemengo legea da 1987 urtekoa, kontziertoak lortzeko bete behar dira baldintza batzuk, 37 urteetan bete ez direnak. Eta orain, onaino iritsita, zer da proposamena? Berriro ere, ibilbide berberari ekitea. Eta gainera, diru gehiago emanez, eta ikasle gehiago bideratuz, sare horretara, helburuak edo baldintzak betetzen ez dituenak. Horregatik pentsatzen dugu benetan honek ez duela, lege honek ez duela zertan onartu behar, zeren eta hezkuntzari mesede egiteko egin beharrean, egongo da, sare pribatuko patronalei mesede egiteko, eta horretarako ez dugu hezkuntza lege bat behar, ezta? Horregatik konbokatu dugu manifestazioa orain igandean, eguerdiko 12:30 Bulebarrietik abiatuko gara, aurretik ere egongo dira umientzako jolasak eta gauzak 10:00 aurrera, eta gonbidatu nahi dugu herritar guztiak eta bereziki eskola komunitatekoak. Zeren eta pentsatzen dugu importantea dela, eta importantea dela hezkuntza publikoa indartzea, baliabideak ematea, eta nahi duten ikastetxe pribatuei ere bide ematea publifikaziora etortzeko, zeren eta bakarrik horrela pentsatzen dugu lortuko dugula, oinarriko eskubideak babestea, ume guztienak, benetan euskaldunizazioa edatzea, horretan sakontzea eta areagotzea, eta, gizarte modun edo herri gisa aurrera egitea, horretan gabiltza. Beskoitzeko auzira salto eginez, Pirineo Atlantikoetako prefetak berretsi du bitartekaritza lana egiten saiatuko direla Seaskaren eta Beskoitzeko herriko etxearen artean. Seaskak salatu du herriko etxeak uko egin diola ikastolarentzat eraikin berria egiteko elkarrizketa orori eta baldintza arbitrarioak ezartzen dizkietela. Manifestazio nazionalera deitu dute azaroaren 18-rako. Deitu dugu manifestaziorat, beraz, azaroaren 18an, Beskoitzen bertan, goizeko 11etan, eta hor agian izanen dira ikastolaren defentsalari guziak, ikastolak berbaititugu arazoak konpondu eta berdugu irtenbide bat ikastola honentzat, benen ikastola horren gibelean, bada Euskararen gero osoa. Ipar Euskal Herrian ematen den hizkuntza politika, hor bertan jokatuko da, egun hortan, herriko etxe bati, onartzen badiogu
finkaditzan baldintzak, finkaditzan mugak Euskararen garapenan, gure hizkuntzak amor emanen du. Argi eta garbi errandugu, hor errikoetxeak hartzen duen jarrera, Euskararen kontrako jarrera bat da. Eta nahitara hartzen duen jarrera bat da. Ikastola mugatu nahian, nahi dute Euskara mugatu beren herrian. Eta aukera eta dei bat egiteko petxeei eseri daitezen ikastolarentzat irtenbide bat bilatu dezagun denon artean. Eta desblokeatze horretan ikuste dugu Euskal Herriko ikastolen babesa horrek indarra emango diola, ez? Hezkuntza gaiekin jarraituko dugu, baina egitasmoekin. Hasi egitasmo pedagogikoak eta Hernaniko udalak Jose Maria Uzmendi hezkuntza bekaren bigarren deialdia ireki dute. Eraldaketa prozesuetan dabiltzan edo hasi nahi duten ikastetxeei helduleku bat ematea da asmoa, bide horri bat eskainiz. Abenduaren batera arte aurkeztu ahalko dira proposamenak. Hernaniko udalak eta ikasi egitasmo pedagogikoak abian dute Jose Maria Uzmendi hezkuntza bekaren bigarren deialdia. Guretzako Jose Mariren lan jaso duguna zeharka ozuzenen beti jaso du herri hontan zerbait, eta hezkuntza herrigintza egiteko beste era bat ere lehen maila hortara eraman du, eta gure agendan hezkuntza sartzerako garaian ezinbestekoa ikuspuntu hau ere kontutan hartzea. Ikasiko 28 urte daramatza divulgazio lanetan, eta Euskal Herriko milaka irakasle euskaraz formatzen. Hezkuntza komunitateko hezitzaientzat informaziorako, prestakuntzarako, elkarrizketarako eta eztabaidarako elkargunea da. Hezkuntza berritzeko eta eraldatzeko bidelaguntza profesionala eskaintzen dugu, bitarteko desberdinekin, eta horietako bat da Jose Maria Uzmendi hezkuntza beka. Uzmendi hezkuntza bekaren bigarren deialdiak hobekuntza pedagogikoan eta ikerketan jarriko du arreta. Jose Maria Uzmendi hezkuntza bekaren bigarren deialdi honek hobekuntza pedagogikoa izango du ardatz. Euskal Herriko ikastetxeen eraldaketa pedagogikoan ibilbide horri bat proposatzea izango du helburu. Ikasiren egitekoetako bat izan da hezkuntzan dauden hutsuneak detektatzea eta horiei erantzutea. Eta beka honekin ere horixe nahi dute, eraldaketa prozesuetan dabiltzan edo hasi nahi duten ikastetxei helduleku bat ematea, marko bat eskaintzea. Beka hau Euskal Herrian hezkuntza hobekuntzan dabiltzan ikerlariei, ikerketa taldeei, pedagogoei, hezitzaile taldeei edota unibertsitatei zuzenduta dago, eta proposamenak aurkezteko epea abenduaren batean amaituko da. Egitasmoekin segiz eta etorkizuneko mugikortasunari begira, Mobile Mobility Awardsen 3. edizioko sariak banatu dituzte. Etorkizuneko mugikortasunari begira Mobile Mobility Awards ekimenak 2 deia iraultzaile saritu ditu. Mugikortasunean eragin positiboa izan dezaketen startup teknologikoen nazioarteko proiekturik onenak aintzat etsi eta bultzatzen dituzte sari hauek. 3. edizioa izan da urtengoa eta orotara 36 proiektu jaso dituzte. Horietatik 4 finalista hautatu dituzte eta 2 irabazle. Mobilek azkenean Gipuzkoa mugikortasun jasangarrian benetan erreferente izatea nazioartean, erreferentzia izatea nahi dugu eta hortarako ekosistema indartu behar da. Proiektu berriak sartu behar dira. Eta hemen Mobile Mobility Awardsen 2 irabazleak hortarako datoz, gure ekosistema geroz eta indar gehiago izan dezan eta bertako parte izateko. Lehen saria Kantabriako Guriezoko Smuberi startupak jaso du eta 12.500 euroko ordainsaria egokitu zaio. Bigarren postua aldiz Hub Carpool Madrildarrarentzat izan da, zeinak 4.000 euro eskuratu dituen. Smuberik estazio adimendunak eta mugikortasun arinerako bateria kargatu eta trukatzeko soluzio global bat proposatu du. Eta Hub Carpoolek aldiz inguruan bizi eta lan egin edo ikasten duten pertsonekin autoa partekatzeko plataforma bat. Urriaren 16 elikaduraren nazioarteko eguna eta elikadura burujabetzaren aldeko ekintza eguna dela kontuan izanik, elikaldia deituriko dinamika sortu dute Bilbon. Norbanako eta eragile ezberdinekin elkarlanean jan eta edaten ditugun produktu ez hausnarketa eragin eta batez ere praktika onak sustatzeko asmoa du egitasmoak.
Elikadura burujabetza eta jasangarritasuna ardatz dituen esperientzia pilotua da elikaldia. Bilbo Zaharra eta 7 kaleetako bizilagunen kontsumo ohiturak aztertu eta eraldatzeko auzolan dinamika da hain zuzen ere. Bai, elikaldia da lehen esperientzia pilotoa, martxan jartzen duguna Bilboko gune historikoan, Alde Zaharrean, Bilbo Zaharrean eta San Franen. Eta, da modu bat frogatzeko, Euskaraldiarekin bezala elikaduran eta elikadura burujabetzan, halako esperientzia batek zentzua badauka, ez? Badaukan edo ez, eta hori, gero, esportatu daiteken edo replikatu daiteken beste auzo eta herri txikietan edo inkluso Euskal Herrian. Norbanako eta eragile ezberdinekin elkarlanean, jan eta edaten ditugun produktuek eta hain zuzen ere haien ekoizteko eta banatzeko moduak gure ingurumenean, gizartean eta ekonomian duten eragin positibo eta negatiboi buruz, hausnarketa eragin eta batez ere praktika onak sustatu nahi dituzte. Egunerokotasunien egiten duguna da, harin sukaldatu, harin prestatu janarize eta aldogunarekin sabela bete eta aurrera egin. Hurbiltasunagatik eta eskuragarritasunagatik jotzen dugu hori parien dagoen horretara eta erosi presio honien badago askoz behobeto eta hurrengo eguna soluzionatzen badozku askoz behobeto. Baina gehiago jakin behar dugu igual, bai. Informazio falta dagoela esango zenukete? Bai, informazio falta, orain egia da produktuak gehiago ipintzen dutela, bai, eta zuk ikus dezakezu. Baina niretzat ere, non saltzen duten hemengo gauzak igual jakitea, hori faltatzen zain igual niri, bai. Konturatu gara edo aski ezaguna da, Euskal Herria oso aberatsa da, bai lehen sektorean, bai elikadura industrian, oso aberatsa da zentzu askotan, baina era berean galera bat dugu edo gune beltz bat, eta da, jaten dugunaen 10% besterik ez dela berton ekoiztua. Orduan, hortaz hartuta eta baita ere, gure auzoetan nola saltoki txikiak eta dana jaten ari dira multinazionalak, frankiziak eta bar, zergaitik ez egiten dugu proba bat, bertoko ekoizleak, sasoiko produktuak, produktu ekologikoak eta komertzio txikiarekin batera, herritarrak, nahazten bagara eta egiten dugun gauza bat elkarrekin. Urriaren 16ak elikaduraren nazioarteko eguna eta elikadura burujabetzaren aldeko ekintza eguna dela kontuan izanik, hainbat jarduera antolatu zituzten. Elikaldiko parte hartzaileak egun horietan bereziki Bilboko Alde Zaharreko eta 7 kaleetako kontsumo talde saltoki txiki eta tabernetan gertuko eta sasoiko produktuak ezagutu eta kontsumitzera bultzatu zituzten. Elikalagun bezala, elikaguneek eskaintzen dituzten elikaproduktuak identifikatu eta eskuratuz hartu daiteke parte. Hainbat eragile eta kooperatibak hartu dute parte esperientzia hau gauzatzeko orduan. Horien artean, Kidekop eta Bizilur izan dira dinamizazio lanetan, auzo mailako 10 eragile sozial baino gehiagok lagundu dute. Tokiko produktuak indarra hartzen ari dira ekoizleen arabera eta horren adibide izan da Gernika Lumoko urriko azken asteleneko azoka. 307 postu jarri dituzte aurten eta jendetza batu da herriko kaleetan. Urteroko ekoizleak egon dira, baita aurrenekoz joandako batzuk ere. Eguerdion jendea batu, sari zenbat ta zenbat, protestarako eta pozerako motiboak dago zainbat, bertzotan gatoz igaztalen, egoten ginen hirurak, esan leiteke gube garela, bebekan beste postu bat, bebekan beste postu bat. Zeguna lana esanik izbitan, ta zenbaiten zati izan liteke, asteren bat eguzkitan,
astelen bat eguzkitan. Nekazariekin jarraiki Etxalde emakumeak eta Bizkaiko Euskal Herriko nekazarien elkartasunak Bilbon egindako azokan azaroak 30-ko greba orokor feministara deitu dute. Dagoen greba feminista orokorrarekin bat egiten dugula. Hau esaten dugu, uste dugulako elikadura osasuntsua zaintza sistemaren barne dagoela. Gaur egun daukagun elikadura sistema presioen espekulazioan oinarrituta dago, eta guk esaten duguna da sistema alimentario lokalak behar ditugula eta jendeak eskubidea duela osasuntsu elikatzeko. Behin grebak aipatuta, Euskal Autonomia Erkidegoko anbulantzia zerbitzuetako langileek 3 greba egun deitu dituzte, azaroaren 20 eta 22 bitartean, ELA, USO, LAB, UGT Komisiones Obreras eta ESK sindikatuek deitu dituzte lanuzteak. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ambulantzietako langileek 3 greba egun deitu dituzte azaroaren 20, 21 eta 22-rako. Pasaden urriaren 27an patronalekin mantendutako bileran hitzarmen kolektibaren negoziazioan aurrera pausorik ez ziren egon. Sindikatuek enpresen inmobilismoa salatu dute eta 3 greba egun deitu dituzte. Urriaren hasieran burututako beste 3 lanuztei gehituko direnak. ELA, USO, LAB, UGT, Komisiones Obreras eta ESK sindikatuek deitutako mobilizazioak dira hauek. Langileen haserrea erakusteko unea dela baieztatzen dute. Azaldu dutenez, patronalek negoziazio mahaian aurkeztutako eskaintza ezin dutela hobetu adierazi zuten. 2 urte pasa dira ja, hitzarmena bukatu zenetik, 2 urte, non gainera bizitza gehien igo den, ordan ia 13-15% galdu dugu, portzentua galdu dugu, nominetan, eta berez gure zerbitzua beti prekarioa dago orain dela ja urte eskotatik. Sindikatuek salatu dutenez, enpresek langileen aldarrikapenak ez dituzte aintzat hartu. Hitzarmen duin bat aldarrikatzen dute, galdu duten erosahalmena berreskuratzea posible egingo duena besteak beste. Lan baldintzak Osakidetzako langileen baldintzekin parekatzea aldarrikatzen dute ere. Urrengo egunetan mobilizazioak zehazteko bilerak burutuko dituzte. Patronalarekin bestetik azaroaren 23an elkartuko dira negoziazio mahaiaren bilera berri batean. Bien bitartean, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ambulantzietako langileek 3 greba egun burutuko dituzte azaroaren 20, 21 eta 22an. Greba mugagabea egiteko aukerari uko egin gabe. Anbulantzietatik zaurgarritasun egoeran dauden familietara egingo dugu salto. Izan ere, Gurutze Gorriak 2023ko lehenengo 6 hilabetetan gastu energetikoei aurre egin ezin izan duten 1.391 familia hartatu dituela jakinarazi du txosten baten bidez. Urtarria eta ekaina bitartean, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 1.391 familia Gurutze Gorrira jo zuten beraien gastu energetikoak ordaintzeko laguntza eske. Aurreko urteko lehenengo 6 hilabetetan hartatutakoak zenbaki horren erdia izan ziren. Izan ere, epe horretan 2022an osotara hartatutako familien zenbakia gainditu zen. Badakigu bizitza pila bat igo dela, hipotekak ere, alokairuak ere, eta bestaldean edo kontran soldatak eta neurri berean ero ez dira igo. Eta hori zer suposatzen du? Hori guk ikusi dugu, gure bulegoetara ere, orain arte
hurbildu ez den jendea ere hurbildu dela. Gero eta gehiago dira, lanpostu bat izan da ere faktura energetikoa ordaintzeko zailtasunak izaten ari direnak. Laguntza eskatzera gerturatzen direnak, nagusiki, emakumeak izaten dira. Hartatutakoen 70% baino gehiago suposatzen dute. Eta Gurutze Gorritik esaten dutenez, gero eta gehiago dira atzerritar jatorrikoak ez ziren pertsonen presentzia. Gurutze Gorriak hauei guztiei laguntza ematen die aholkularitza, bitartekaritza edota diru laguntzen bitartez. Kasu batzuetan egiten duguna izaten da, enpresonekin guk ere hitz egin, eta orduan hilero edo, bere diru sarrerekin edo, bere kapazitatea hori ordaintzeko. Hori posibles denean, ematen dugu, eta gehienetan izaten da hori gainera, gehienetan guk horretzen dugu hori energia zor duen hori guztia horretzen dugu Euskolaritzaren diruari o diru laguntzari esker. Urtea bukatzen denerako, hartatutako familiak 2000 inguru izango direla kalkulatzen dute. Normalean hartatzen diren 1500ekiko gehikuntza nabaria suposatuko duena. Ipar Euskal Herrian, Euskal Hirigune Elkargoak etxe bizitzen alokairuaren prezioa mugatzeko tresnak sortzea onartu du Frantziako gobernuak. Orain, eremu tentsionatuetako 24 herrietan alokairua mugatu ahal izango da. Gizarteko azken auziari dagokionez, Irun eta Hendaia arteko oinezkoen etorbideko zubia esiz josia egonda azken 2 urtetan, Frantziako gobernuak hala erabakita. Pasaden igandean, urriaren 29an ireki zuten zubia eta esiak kendu badituzte ere, Frantziako armadak eta poliziak kontrolpean daukate zubia oraindik. Zubia irekia dago, jendea paseatzeko eta bizikleta ibiltzeko, eta hau da zubiaren erabilera, bai. Pentsatzen dut erabaki hori behin betiko izango dela. Politikara salto eginez, 10 urte bete ditu gure eskuk eta zehaztu du ildoa alduntzailearekin eta mobilizatzailearekin jarraituko duela. Kontseiluak deitutako azaroaren 4ko manifestazioarekin bat egin du, baita azaroaren 30ko greba feminista orokorrarekin ere. Euskal Herri bat izango bada, burujabetza handiagoarekin izango dela. Gure eskuren ustez abagadune politiko interesgarria bizi dugu, subiranotasunaren auziari konponbideak bilatzeko. Gaia, agenda politikoan dago, lurralde eremu desberdinetan eta duen garrantzia eman behar diogu. Espainiako gobernua osatzeko prozesuan presente dago gaia. Nafarroako foru hobekuntza berritzeko prozesuan ere. Eta baita Euskal Elkargoaren etorkizuna definitzeko prozesuan ere. Gainera batean eta bestean entzuten ari gara lurraldetasunak garrantzia izango duela datozen hilabeteetan. Euskal Herria nazioa dela
nazio gisa bere garapena izateko eskubidea duela. Beraz, gaia, mai gainean dagoen honetan, eragiteko garaia egokia dela uste du. Poliziaren biktimen balorazio batzordeak beste 76 biktima aitortu dituela jakinarazi du Eusko Legebiltzarreko giza eskubide berdintasun eta justizia batzordean eginiko agerraldian. 2022 eta 2023ko kurtsoko txostenean jaso dituzten datuen arabera, besteak beste torturak jasandako 59 laguni eman diete aitortza. Era berean batzordeak segurtasun indarrek eta eskuin muturreko taldeek hildako Josean Lasa, Josu Mujika eta beste 7 lagun aitortu ditu biktima gisa. Aurrera begira berriz, baliabide gehiago eskatu dituzte, oraindik ere aztertzen ari diren kasuak ebazteko eta biktimek eskaerak luzatzeko epe berri bat irekitzea galde egin dute eta zenbait erakunderen jarrera txarretsi. Eskatzen diegu, bortizkeria horren biktima izan ginenongatik, egia, aitortza, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermeak. Oso importantea da ofizialtasuna, ematea aitortza hori ez, benetan zure anaia biktima bat izan zala, giza eskubideen urraketen biktima bat. Prozesu gogorra izan da, eta egia da urtetan irikita edo erdi itxita zauden zauriak berriro ere iriki direlako. Bai Eusko Jaurlaritzari eta bai Legebiltzarrari eskatu nahi diogula balorazio batzordean baliabide gehiago ezartzea, alde batetik baliabide ekonomikoak, giza baliabideak, horrek baimenduko duelako kasu asko argitaratzea eta batez ere prozesuak azkartzea. Burruka hori edo justiziaren alde, lan hori egitea baino, justizia askatzea, ez? Kasuak ireki eta argitu ahal izateko. Aitortzekin jarraituz, Gabriel Aresti, euskal literaturaren erreferentziazko poeta eta euskara batuaren sustatzailea, frankismoaren biktima gisa aitortu du Espainiak. 1936ko gerran, estatu kolpean eta diktadura frankistaren garaian errepresioa jasandako 18 laguni, erreparazioa eta aitortza eman zizkien urriaren 30ean Espainiako gobernuak. Haien artean zen Gabriel Aresti idazle bilbotarra. Esateagatik nire izena kenduko bat duten euskal literaturaren urrezko dietatik inoiz, inolan, Ekonomiara goaz, Eusko Jaurlaritzak, Foru Aldundiek eta udalek 120ko diru laguntzak emango dituzte 2024an garraio publiko sistemen erabiltzaileei. EAJak eta PSek adostu dute akordioa. EAJak eta PSEek adostu dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako administrazioen esku dauden garraio publiko sistemen erabiltzaileei 120ko diru laguntza ematea.
Inflazioari, defizitari eta zorrari aurre egiteko gogor jarriko da Europako batasuna. Estatu gehienek prezioen igoerak eragindako kalteak biguntzeko neurriak eta diru laguntzak onartu dituzte 2022tik ona. 2024 urterako garraio publikoaren bonifikazio neurriak horietako batzuk izango dira. Bada 2024an Eusko Jaurlaritzaren Foru Aldundien eta udalen sistemek 100% diru laguntza eman beharko diete erabiltzaileei, garraio titulu pertsonalizatuetan eta abonoetan ere. Alderdi biek adierazi dute Espainiako gobernuak 130% diru laguntza luzatzen badu 2024an garraio publikoa 150% merkeagoa izango da Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban. Reas Nafarroa eta Geltokik beren urteurrenak ospatuko dituzte larunbat honetan Iruñean. Reasek 30 urte eta Geltokik 5 urte bete dituzte eta ekitaldi ugari antolatu dituzte azaroan ekonomia sozial eta solidarioa praktikatzen duten erakundeen kopurua handitzen joateko asmoz. Ekonomia solidarioa praktikatzen duten erakundeen kopurua handitzen jarraitzea eta ekonomia eraldatzailearen beste sare eta erakunde batzuekiko harremanak estutzea dugu helburu. Geltoki Nafarroako ekonomia solidarioaren erreferentzia proiektu bat da. Nekazaritzako ekologiarekin eta elikagaien subiranotasuna lotutako beste erakunde batzuekin lankidetzan martxan jarritakoa. Geltokirentzat erronka nagusia da proiektua ekonomia sozial eta solidarioaren erreferente eta erakusleio gisa finkatzea. Enplegu legeak lanbide pribatizatzea ekar dezakeela ohartarazi dute ELAB eta LAB sindikatuek. Espainiako gobernuari begira negoziaketek bere horretan jarraitzen dute. Alde batetik azken xehetasunak argituta Sánchezen investidurarako akordioa sinatu dute ERC eta PSOEk. Eta bestetik EAJak Sánchezi esan dio investidurarako beren botoak behar dituela. Aldi berean, urriaren 23an hobeto bizitzeko gobernu akordioa sinatu zuten PSOEk eta Sumarrek. Besteak beste, asteko lanaldia 2025erako 37,5 ordura murriztea adostu zuten. Eta aurrengo legegintzaldian guztiendako enplegua izango dute lehentasun. Este acuerdo de gobierno sirve para servir y no lo debemos olvidar nunca. Su único sentido es mejorar la vida de los españoles y las españolas, de las gentes de nuestro país. Primero, estabilidad. Segundo, convivencia. Y tercero, progreso.
Erbestean izan den abeslari bat itzuli da etxera. Baltonik abeslaria etxera itzuli zen pasaden igandean, urriaren 29an 6 urte erbestean eman ondoren. Besteak beste Espainiako koroari irain egitea leporatuta 3 urte eta erdiko kartzela zigorra ezarri zioten Espainiako epaileek 2018an, baina Belgikak uko egin zion hura estraditatzeari. Sempre he estat acompanyat, sempre tothom m'ha ajudat, m'ha fet costat. És a dir, per sortir de l'estat espanyol, per creuar a França, me van ajudar, per establir-me a Bèlgica, per trobar una feina, per trobar un pis, per amoblar el meu pis. És a dir, petits detalls que semblen insignificants. No sigueu inoperants, mobilitzeu-vos sempre, per favor. Només vos demano això. Gràcies. Gazara goaz, Gazan genozidio bat saiesteko denbora agortzen ari dela dio Nazio Batuen erakundeak. Urriaren 7az geroztik Tel Avivek 9.361 pertsona hil ditu Gazan, horietatik 3.768 urtetik berakoak. Erasoek etenik ez dutela ikusita Nazio Batuen erakundeak ohartarazi zuen atzo agortzear dela Gazan genozidio bat saiesteko denbora. Horren adierazle dira aste honetan Jabaliako errefuxiatuen kanpalekuari egindako 3 eraso, asteartean, asteazkenean eta gaur. Gazako Osasun Ministerioak adierazi duenez, 195 lagun hil zituzten kanpalekuko lehen 2 erasoaldietan eta oraingoz beste 30 dira atzo hildakoak. Gainera, erasoaldien eraginez 777 zauritu eta 120 desagertu daude, ustez suntsitutako eraikinen hondakinen azpian. وليس لأي شيء آخر. وإذا ضربنا مثالا على حالة الزميل وائل Munduak bizi duen krisi ekologikoak ekar ditzakeen 6 arrisku katastrofiko zerrendatu dituzte Nazio Batuen erakundearen unibertsitateak egindako txosten batean. Behin klima aipatuta, baina Euskal Herrira etorriz, alerta egoeran gaude Euskal Herrian, haizete eta olatu handiak direla eta.
Kirolean Iker Bizentek irabazi zuen Euskal Herriko aizkolari txapelketa atzo, Nafarroarenako finalean nagusituta. Otsaga biharrak erraz irabazi zuen aizkolaritzako Euskal Herriko txapelketa eta bigarrenez jantzi zuen txapela maila gorenean. Iker Bizente Nafarrak irabazi du aizkolari onenaren saria Euskal Herriko txapelketan. Navarrarenan jokatu den lehen mailako final nagusian. Otsaga biharra, publikoaren artean kutxunena zen, apostu guztiek beregan jotzen zuten, eta horrelaxe izan da. Iker Bizentek 2019an lortu zuen txapela berretsi du, 41 kakotxameka denborarekin. 4 kanalerdiko 54 azbete, 60 azbeteko bertze 4, eta 62 azbeteko 4 egin ditu ebakitze lanetan. Bigarren sailkatuak, Odei Ezpeletak, 2021an eta 2022an txapelketa irabazi zuenak ezin izan du Ikerrek paratutako erritmo altua jarraitu, eta bigarren gelditu da, 45 kakotx 48 denborarekin. Oier Kañamares Nafarrak 3. postua eskuratu du 50 minutu eta 15 segundurekin. Denbora gehiagorekin gibeletik geratu dira Julen Gabirondo, Gipuzkoa, Joanes Etxeberria Nafarra eta Suban Kañamares Nafarra. Azken honek Jokin Urreta Bizkaiaren ordez parte hartu du, izan ere lesio baten ondorioz ezin izan da aritu. 2023ko emakume aizkolari txapelketan lehen postuetan geratu ziren 3 emakumeek ere euren lekua izan dute. Nerea Arruti, egungo txapelduna, lehendabiziko postuan geratu da, Oiana Fernandez eta Nerea Sorondoren aintzinetik. Gainera Mikel Mindegia, 10 aldiz aizkora txapeldun izan den Nafarra, omendu dute, herri kirolen festa erraldoiean. Kulturara goaz, urriaren 31an, Santu Guztien bezperan, arimen gaua diritzen ohitura zaharra berreskuratu dute Euskal Herriko hainbat herritan. Sagarrayo de la sagarrayo de la sagarrayo de la yo de la yo de la sagarrayo de la sagarrayo de la sagarrayo de la yo de la yo sagarrayo de la sagarrayo de la sagarrayo de la yo de la yo de la sagarrayo de la sagarrayo de la sagarrayo de la yo de la yo sagarrayo de la sagarrayo de la sagarrayo de la yo de la yo de la sagarrayo de la sagarrayo de la sagarrayo de la yo de la yo sagarrayo de la sagarrayo de la sagarrayo de la yo de la yo de la sagarrayo de la sagarrayo de la sagarrayo de la yo de la yo sagarrayo de la sagarrayo de la sagarrayo de la yo de la yo de la sagarrayo de la yo de la yo de la sagarrayo de la sagarrayo de la sagarrayo de la yo Kon, kantu hotxago haitzen dut. Bale, argia hau emango denik, eta argie gehiago behar bali da, nik emango dizuet eta nik eakutsiko dizuet argie, bale? Orduan, guazen danak itxilik, eta segi nere atzetik, Ni lehen ontzat nintzen, ontzuri bat, harimai laguntzea. Irudika ilustrazio topaketak egingo dituzte gaurtik larun batera bitartean Gasteizko Artiu Museoan eta nazioarteko 52 profesionalek parte hartuko dute. Hitzaldi eta mahai inguru ez gain, erakusketa kolektibo bat ere zabalduko dute Zuloa gunean. 11 artistaren lanak izango dira bertan, tartean Iraia Okina, euskal egilearenak.
Gure bizitzetan ipuinei denbora gehiago eskaintzeko helburua du ipuingarria liburuaren festak. Azaroaren 9-tik 12 ospatuko da Iruñean. Alemania eta Euskal Herria batuko dituen bidaia diziplina anitzeko ikuskizuna egongo da azaroaren 4an Gasteizko nazioarteko antzerki jaialdian. Alemania eta Euskal Herriko diziplina anitzeko 12 artista izango dira holtzan. Bidaia antzeslanak Alemania eta Euskal Herria batuko ditu azaroaren 4an Gasteizko printzipal antzokian. Itziar Ituño euskal aktorea eta Markus Englert musikari alemaniarraren arteko elkarlanetik sortutako ikuskizuna da. Musikaren bitartez bidai instrumentala egitera gonbidatzen gaituena. Markusek elaresi zidan kanta bat, representantean bitartez, alemanez, esanez ilusioa zeukalan, nirekin kantatzeko edo zerbait kanta bat egiteko batera, nik alemanez ez dakit. Baina entzun nuen kanta, eta maite mindu nindun kanta horrek. Eta hori izan zan apotxo bat hasia. Diziplina anitz batzen dituen ikuskizuna da. Ituño eta Englertekin batera, Alos Quartet taldeko musikariek edota Amaia Lizaran eta Eneko Gil dantzariek parte hartzen dutena. Agertokiaren gainean osotara 12 lagun agertuko dira. Hauen arteko elkarlana bideratzeko Agurtzanen Txaurraga burutu ditu ekoizpen eta zuzendaritza lanak. Nik ikuskizun bat proposatzen nion egitea. Eszena ikuskizun bat non bidai hori momentu betean bihurtzen dan fisikoa eta emozionala, eta bidai hontaz bidai hori belarritik eta begietatik ere jasoko zena. Antzeslanak bidai fisiko eta emozionala aurkezten digu. Euskaraz, alemanez eta gaztelaniaz abesten diren kanten bitartez aurrera egiten duena. Pop, rock eta euskal soinuak batzen dira agertokian, musika, dantza, antzerkia eta ikusentzunezkoa batzen dituen lanaren bitartez. Bidaia Alemanian estreinatu zen 1500 pertsonen aurrean. Beraien ibilbidea Gasteizen bukatuko dute orain. Euskal Herrian egingo duten lehenengo emanaldiarekin. Holtza gaineko ikuskizunekin jarraituz, Gasteizen ere, aintzina folk musika jaialdia izango da azaroaren 4a eta abenduaren 30 bitartean. Aitzina folk jaialdi solidarioak 20 kontzertu eta jarduera baino gehiago eskainiko ditu azaroaren 4a eta abenduaren 30 bitartean. Ataxia telangiek tasia gaixotasuna ikertzeko finantziazioa lortzeko helburua duen jaialdiak 11. edizioa burutuko du aurten. Lehenengo kontzertua Gasteizko Santa Maria katedralean izango da azaroaren 4an. Gorka Hermoso eta Garikoitz Mendizabalek Sustraien matxinada diskoa aurkeztuko dute bertan. Azkeneko kontzertua abenduaren 30an izango da Mendizorrotzan, Korrontziren eskutik. Este año en Meni nos va a acompañar Agus con su grupo con Corronzi, presentando su nuevo disco ya de 20 años, ¿no? Agus, ¡buah! Y va a venir en concierto doble con Kiko Comesaña. Kiko Comesaña es uno de los componentes de Berrogueto, que es un grupo gallego de hace unos cuantos años. Bi data horien artean, jaialdiak 20 kontzertu eta jarduera baino gehiago burutuko ditu. Horien artean ikusentzunezko ikuskizun bat, Bingen Mendizabal eta Mikel Urdangarinen musika eta Kirmen Uriberen poesia uztartuko duena. Aintzina folkek emakumeak folkean atala mantenduko du aurten ere. Musika estilo hau jotzen duten emakumeen presentzia sustatuz. Gainera, Gasteiztik ibiliko diren kalejirak, musikagileentzat zuzendutako tailerrak edota musika eskolen arteko topaketak burutuko dira jaialdian zehar. Bonuak eta banakako sarrerak Aitzina folk jaialdiaren webgunean eskuratu daitezke.
Azken albiste honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren amaierara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak edo nola ere badakizue. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte. Nik mugikorrik inoiz ez, torestu daiteken nik. Inoiz ez, smartphone berririk berritzeatik soilik. Orain, Euskaltelen bezero izateagatik estrenatu Samsung 5G tolesgarri hau. Eta gero estrenatu mugikorra 2 urtean behin. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Eta zuek zer espatzen duzu? Gau beltza. Piztu kandelak herri zerri, tamargotu aurpegiak, trapu zaharrak, kastainerrea, antzinako historioa. Guztiok batera, ustu kalabaza, eta bete ditzagun plazak. Gau beltza. Eta zuek zer espatzen duzu? Gau beltza. Gau beltza, beldur denak uxatzera. Bo! Gau beltza. Eskaparate oro eder dekoratuz, guztia dago salgai trukoz eta tratuz. Utik goazen kalera, bertsoak kantatuz, beldurrezko kondaira, aztuak kontatuz. Etxean ditugun lau trapu zahar hartuz. Eta zuek zer espatzen duzu?